A ber, Izeda proiektua guretzako da Gipuzkoako Foru Aldundiak alde batetik eta Baketik beste aldetik hitzartutako programa bat da, non Baketikek aukeratzen dituen edo Baketiken bolondrez bezala dagoen jendeak bikotetzen dan edo harremantzen dan Gipuzkoako babes sisteman dauden neska-mutilekin. Babes sisteman zoritxarrez, ez dauzkagu gurasoak, baizik talde bat da eta hezitzailea daude. Eta falta botatzen duten bizi giroa edo bizipenak dira familia batekoak. Nos suele gustar definirlo de una forma que llegue más a la gente y suele ser la función que hacen estas familias de apoyo, familias Izeba, serían las propias de un tío que vive cerca de un sobrino que por diferentes motivos le toca vivir lejos de sus padres, ¿no? Entonces estos tíos lo que harían a esos sobrinos sería ofrecerle apoyo, ¿no? Que se sienta arropado. Y estas familias Izeba lo que hacen con estos chavales, niños, niñas y adolescentes, es un poquito el mismo papel, ¿no? Hacerles sentirse apoyados y cómo, pues ofreciéndoles parte de su tiempo libre, ¿no? Pues pasando una tarde a la semana juntos, invitándoles a comer a casa, haciendo alguna excursión o alguna actividad con ellos, compartiendo ese tiempo. 18 urtez azpiko gazteak direla eta printzipioz edozein gaztek hartu dezake parte. Noski, nolabait 5-6 urtetik gorako gazteak izaten dira eta 18 urtez azpikoak. Foru Aldundiaren tutelapean dauden gazteak dira eta izan daitezke bai familia biologikoa dutenak edo hemen gertu, edo familia biologikorik hemen gertu ez dutenak, hau da, etorkinak izan daitezke edo bertako gazteak izan daitezke. El proyecto Izeba es un proyecto de solidaridad, ¿vale? Es un proyecto en el que las familias que participan, participan de una forma voluntaria e inician relación con personas, bueno, con niños y niñas y adolescentes que también participan de forma voluntaria. Yo creo que es un elemento que les hace especiales, porque es solo para ellos. Y por supuesto creo que los Izebas y los Osabas lo que les ofrecen son modelos familiares alternativos, ¿no? Diferentes a los que ellos igual tuvieron en su infancia. Evidentemente también un modelo diferente al que nosotros le podemos ofrecer en el recurso, porque un piso de acogida son una serie de profesionales trabajando con 8 adolescentes con muchas necesidades, cada uno con una mochila muy llena de sus experiencias de vida y con muchas necesidades, sobre todo a nivel emocional, que hay que cubrir. Y los Izebas y las Osabas las cubren muy bien. Nere papera izan da izeba irakasle, eta zalantzak neuzkan ondo zegoen ala ez, eta konturatu naiz ona dala. Orduan, nik egiten dudana da jarraipen bat, ez, astero biltzen gera behin, oporretan zeo zer gehiago, eta beti lehenengo galdera, zer moduz joan da astea, zer moduz azterketak eduki duzu aurkezpenen bat, etxeko lanak, irakasleekin harremana, ikaskideekin hasieran, izango, puf. Baina gero ja, nik uste sumatzen dutela benetan arduratzen nauela, porque eske nahi esaten didatenean azterketa bat gainditu dute, eske ni emozionatu naiz, baina emozionatzen naiz benetan, nire ikasleei gertatzen zaien bezala edo etxekoei, por supuesto. Eta orduan, bueno, ba, ja, datoz ja berriak prestatuta, ja, ba, aste honetan egin dut hau, eta tal. Eta azkeneko berriak, ba ez, ba, 4 irakaslek zoriondu naute, eta nik ja, bueno, osea, emozio eta musuak, besarkadak, kontakto fisiko hori konturatzen naiz gustatzen zaiela pilo bat, esklusibidadea, ez daude ohituak, beraiek daude pisu baten ume asko, oso ondo atendituta, nik zoriondu behar dut, bertan dagoen jendea, ze egiten ari dian lana da izugarria, nik batzutan txundituta gelditzen naiz egiten ari dian lanarekin, baina ez daukate esklusibidade hori. Orduan gurekin, izebekin daudenean, nik sumatzen dut diala bea niretzat bakarrik eta ni beretzat bakarrik tarte hortan. Eta hori nahi dute eta hori gustatzen zaie. Goraipatzea, emozionatzea, sentitzea benetan, beraiek azkenean gure bizitzaren parte bat diala eta dira. Oso gauz polita izan da, ni barruxar ezagutu dut eta bueno, oso gauz polita, bea oso atsegina da, niretzako iloba bezala da, nik ez ditut iloba propioak eta bueno, beti esaten dut Errusar nere iloba dala, ezta? Hasieran, bueno, izan nituen nere pixka bat hola kezkak edo, bueno, zeren nik, hombre, seme alaba baditut, baino daude kanpoan. Eta orduan ni bakarrik bizi naiz etxen, eta orduan ba nire etxea etortzen zanen arratsalde batzutan eta horrela esaten nuen, jo, ba igual agian aspertu ingo da nirekin, ez? Osea, sensazio hori, ez? <laughs> Baina, bueno, gero ikusten nuen, ba, bueno, bea bere mobilakin, telebistarekin, ba, merindatzen gendun elkarrekin, edo zerbait egiten gendun, paseatxo bat, edo gauzak. Eta, bueno, esaten nuen, ba, ondo dago, osea, nik uste gustora dagoela. Eta gero zentron, horretan galdetzen nuen eta horrela, eta esaten nuen, jo, ba, sensazio hori dauket, eta ez lasai zate, bea oso gustua juten da, eta lasai alde hortatik, eta horrela, eta bueno, ba, oso polita. Llegué desde al cole y eso y me dijeron que ya tienes una izeba y eso. Y estaba muy contento. Me suelen invitar para comer o para cenar y luego pues suelo quedar en casa viendo tele o hablando de las cosas de familia. Cuento lo que suelo hacer entre semanas desde que no he quedado y hay veces suelo bajar que plan para jugar con Oiane, que es hija de Ana, con sus amigas suelo bajar también al bar y así. Es una experiencia buena, ¿no? Así conoces nueva gente, nueva cultura, plan que de mi país, que aquí es diferente las cosas, culturas y así, y tienes una nueva experiencia y conoces más personas y seguramente te pueden ayudar más adelante cuando necesitas algo o lo que sea. Oso polita, eta orain ja, bueno, ez da lehenago bezala, ja, claro, 19 urtekin, ez da lehen hainbe juten ere etxea eta gurekin da horrela, baina bueno, oraindik harremana oso ona daukagu eta jarraitzen dugu. Bueno, nik beti pentsatu dut, nere kasuan, nik asko jaso dudala. Eduki dut famili bat, beti gertu egon dana, oso maitagarriak izan dianak, ez bakarrik gurasoak, famili osoa inguruan asko babestu nauena, ez? Eta beti pentsatu dut, ba, zor bat neukala. Eta beste ume horiek tamalez ez zutela, ez? Nik eduki nuena, orduan, bueno, iruditu zitzaidan, ba, gauz oso sinplea, oso erresa, ez? Zergatik ez dut emango jaso dudana. Simplemente se trata de abrir las puertas de tu casa, compartir una comida, una sobremesa y pasar un rato juntos viendo la tele. No se trata de nada más, pero lo que de una manera intangible le estás ofreciendo a nuestros chavales son, pues eso, espacios o momentos que ellos de una manera igual natural no han podido tener con lo que hubiera sido deseable, que es que lo hubieran podido disfrutar con sus familias, ¿no?